Eta harrezkero, hainbat pelotari ikusi duzu, zeure sasoitik aparte, gaur egun be. Danetatik egin zein guztu izinatzu? Gizin guztatana, jundoka, ditin zuen. Gizin guztatana. Da gaur, horta destatketako etxoate ikusten. Olaizola bez, da Bengoetxea bez, da Altuna bez? Bueno, hoxe Altuna. Altuna. Etorri ez badok. Etorri ez bagarik badok. Horrek leterezen bekandortu mozu, ez da joan. Bengoetxea erazen gotxak. Oin, San Ferminetakoa? San Ferminetakoa? Bai. Lehen behixen da. Bai. Hori difenti, hori bai. Hori difenti, bai dita tanto errezin hori bai, hori difenti. Hola izan eta pelota egin hundizik. Tanto ezkera eta zein, baina zazaiko hau. Lehenko nekutzi zuan maia manuta leuterezen barruen da xina gio. Da lehen pelota zabalea eta errezari eta zuan da nekez da gero besti tanto. Bai. Bueno, iota ere zurteko. Bai, amazotzin jeuntxe. Da besti deko nago kantunak eta horrek abaino sartzen bizkorra jau. Da, horretu egin. Hori dut zuela berta egon diziz jok, baina juten azite. Da, behar bibiri, ona. Baina, mano harko eta bakarik egiteko velozi hainketan, da hemen bebai. Da, urdiek.